Bada, eta bada izan beharra duelako oraindik eta izatea nahi dugulako. Bada, aurreko urteko taupadak eta gero inoiz baino gehiago da. Jakina badala, baina benetan izatea nahi badugu, aurrez aurrekoa izatea lortu behar dugu. Beharrezkoa dalako, gure herriko eta euskal kulturaren plaza sortzea, herri honen hortasuna irudikatzen dauen egitasmoa dalako. Kultura beharrezkoa delako eta arima lantzen duelako beharrezkoa da. Euskalgintzaren beharretara loturik dagoelako oso. Bada eta ez da izango fisikoa edo digitala, izango da fisikoa eta digitala. Premia galanta daukagulako. Batetik norgaren definitzen laguntzen digulako, eta bestetik munduan leku bat ematen digulako. Arnasgune badalako, herri baten nahiabe badalako, sormena, kultura eta euskararen plaza dalako, eta magia dauka. Bada, sortzaileen da kulturzalen topagunea eta euskararen gordeleku eta indargunea. Niretako euskal kultur sorkuntzaren gorputzaldi erakustaldi bada. Gure kulturaren artikulazio plaza. Azoka ukitzea da eta azoka unkitzea da. Transmisioa da, gurea da. Ispiluak diztira